horretan parte hartzea, eta gure entzutera, ordu bete honetan, ordu bete bat saiatuko egiten ez gehiago, bale? Gaurko helburua litzake alde batetik, esperatu berri dugun liburuaren aurkezpena egitea, eta kontudamen liburua, komunikazio esportitan liburuko olako lanketa txiki bat egitea, osan saiatuko bat. Oso modu xumian, oso modu laburrian, gonbidatuak eta zuen lagunak baliatu eta egingo dugu hori. Orduan goizen, jabez lakuten da. Zututako experimentu bat, bale? Sobe, eta hori, kontutan hartu hori da. Zututako bere puntua dela, bale? Bueno, batzaldean, partetik bai. Landerrek aipatu moduan, gaurkoan hemen euskara ekarri dugun azkenengo liburu aurkeztu eta gaitza inguruan pixkate solasteko bide lagun eduki ditu gonbidatu desberdinak etorriko die eta Txatxikipurri elkartea bizizan gai honetan ibilbide bat hitzen hasten. Eta hori hemen azpimarratzea gurako gauke ez, igual eguna da guk ekarri dugula liburu euskerara eta gu gehu ja honetan adituak edo garela eta zu konsideretan gure liburu honetan aditu, ikarte bat, lantalde bat eta hortik pixkat gatoz gaurbe ona. Orduen gai honen inguruan, gu baino apurtzu bat askoz gehiago dakisen lagun bat edukidugu bidean, hasieratik, bai gure lantaldia formatzen eta baita liburuan prozesuan bide lagun, eta hori nera Mendizabalde gonbidatuko dute ona eta pixatxo lazaldizak hasiko gara. Nera bada, gauzen asko zuramente sortuko duzue, bai aurren, erabien, onlixen eta ezitzaileen artean gure arteko harremanen inguruan lan onlixen egindako pertsona bat eta komunikazio esportizian ezitzaia bai. Orduan, bera bide lagun hartuta, gaian inguruko zertzera motako ditugu. Gaia pixkat kokatzeko, eta txikirin apur bat, hartutan experimento berezizak itzio guztietan naku, eta gaurkoan hemen erdizan dugu hau antzoki txiki edo ekartzia zaito dugu. Gure egunerokoan, gure kasuan, izan dike ludoteka batean, edo zuenian ludoteka edo eskola, etxian, okalian, gertatu aldan egoera bat. Bi hau Peter eta Oian eta Landerrek ezitzaile papera. Egoera hori ikusetiko gara, abiatuko gara, eta berora dazkatuko dugu nerean. Beti zuzak. Beti, ez da gizu jolazten betu baten? Ez gizu jolaztu nerea edo egiten emizela, lasai? Lasai, ez gizu jolaztu? Zute zontxo bertan barkamen, eta zegi jolazten egiten duen maiz, hombre. Beti berdin. Oso... Oso suave. Bueno, hortik posita bat, baina bai hor representauta geratu lehike komunikatzeko modu. Zer transmititzen dugu gora honetan, jarduteko modu horren azpian. Bai, entzute ez da. Bai, ditu, Landerrek egin duen sketch hau, uste modu suabeagoan, edo fuerteagoan, edo estilo baten edo bestean. Nolabait, egoera hortan niretako azpimezuak, eta mezu esplizituak eta azpikoak, egon daitezke. Eta modu hortan, mezu horietan, esaten nahi nolabait,
heldu bezala, badakit zer dago ondo, zer dago gaizki, eta egoera honetan zein egitu da ondo eta zein da gaizki. Garbi gelditu da, hitzekin, utzi gabe ere, aktuauko balu, segurazki bere gorputz jarrerakin ere ja aizan gauza asko esaten. Mezu horietan, aike esaten baten bat ondo da, baten bat gaizki da, zein erakan arrazoia, zein erakan errua, egoera hortanek barkamena ere, zein irizka behar du, eta baita gaizki egin du. Mezu horietan aia gu jartzen heldu bezala, gain posizio baten, botere bat erabiltzen, intentzio edo bidera hori dudako, baina gain posizio bat, botere bat bestearen gainetik jartzen. Eta, kasu hortan, botere horrekin konstienteki ez behar jabetzen, oianek gertan zaiona, oianek egin duen hori, gu geu ere heldu bezala, nin berri horla egin dudako, objektu horrekin, eta horretan bidera dudako, helduak ere aigea, modu hortan beraz. Aigea bezillo bat ematen, guzan hau duigo bagenu bezala, guk inoiz minik inori egingo ez bagenu bezala. Azken, ni baki zer dago gaizki gazen dago, baina ez dut. Kontutan hartzen nik ere ongi egitela. De hecho, beste zitzaile batek, lan berri, esan dizaigu nik hartu dezake. Zertan naizea? Hola, bideratzen zena. Hola, zertezu, ez zitzaile zerroko da dizutan behazalek ez da? Euskal Herregula hau, ez? Eta ni ere, momentu honetan, nire posizio, nire autoridade edo nire jakituriatik hasi daiteke behar ezin gain botere bat erabiltzen aritu behintzak, bera esaten zer dago gaizki, zer dago hau ez da bakarrikan ezin deituta horrela, ez ditan denoma. Harreman desberdinetan erabiltzakegu zerbait, eta epaitzen, zeinak ez dakan, bideratzen duen momentutikan, gizakilok gure lege naturaletan dazkaula sartuta, norbait etortzen zaigun nian erakustea, esatea, zer duen ondo eta gaizki da, nola aldau behar duen, gizakiak oro, aurre bazte berdintza izenek, resistintegia, itxitegia, kontraititegia. Eta horren aurrean, edo atakera, pasakera, erasoitia, edo defendatzea, gure burua. Azkenean, mezuak dira, maila desberdinetakoa, baina mezu horiek ere implikazio edo ondorio badakatena. Azkenean, lortu nahi duguna, urrutiratzen gea, jokaera horiek ere ez ditugu bideratzen, hori nahi zerbait gertatzen nahi zita. Aktuatzeko eta hurrengorako ez du ezan ikasi. Ikasi duna da, zerbait gaizkin du eta barkamen azkau behar. Ikasi gau, bide. Baina, modu hortan ez dugu bideratzen, eta baina, gatazka bat akaunean, nik gauza bat ez zeitenia gustatzen, nik zuri epaitu kritikau eta errudun sentiarazti diezazuke. Justamente bera egitea ikan adala, nire egitea edo gauza berbera, retroalimentatzen. Orokorrian, modu agian, edo ez oso kontziente izan modu bortitzaten imitatzen manera sarri. Esango nuke, gizakio baldintza onak dazkaunean, modu konstiente eta ez konstientean, denok naturalki, bortizki aritzen gara. Eta gizakiok hor dazten baldintza kaskarra dazkaunean, danok, modu konstientean eta inkonstientean, bortizki aritzen gara. Esango nuke gizakiak kapazitatea gau, denok, errespetutik, goxotasunetik, sumotik, aritzeko, eta hortan aritzen dut. Eta danok, baldintza kaskarretan haunean, eta beste estrategi eraginkorrik ez detenean topatzen egoera hori kudeatzeko, bideratzeko, ez dakau, energia gehiago galda ez dago errekan, behiratzen, bortitza naiz o ez naiz, oander bortitza da, ez dakau hortan desgasta beharrik, onartzen badeu danok
daukaula plater batetik, non bortizkeri irakuten gehan, plater batetik, ez bortizkeritik ere aritzen gehan. Beraz, bi horiek ere bagoan onartzen baitut, eta ingurukutan onartzen bali baitut, bakano berdinak. Naiz eta estilo desberdinetan, frekuentzi desberdinetan, intensia desberdinetan, aritu gaitezken, bale? Eta horrek ja, sarritan gertatu daitela, igual ez naizela kontura hori egiten, bortizkeriaren elementure bat jarri daitela, eta derrepente besteak erantzuten moduakin, zatezela, a ber, zeatik jartzen zera hori, zizizut hori izan, zizizut horrako, eta ez naiz kontura mikro bortizkeriren bat, edo, jarri daitela, edo kaleo zaiola, eta hori, askotan, ukontzuntan ere gertatzen. Bueltauko gare gure espena ontara. Lander, Oiana eta Iker. Eta egoeraren aurrean, lehen modu baten jardun dut ez, Ikerekin eta Oianekin. Kasu honetan, nerea, komunikazioen konfiturik gertuago eskuartuak egiteko, zela akusatu beharko ditzak, zer egin beharko ditzak, leku bertzatzen ditzak, ez zitzailean moduan, olako gora baten, oso arrunta izan da egoera baten aurrean. Egoeran bertan, eszenak, bizirik dagoenean, momentu kritikoa da. Kritikoa da zuretzako, improvisador dezu, gaten dezu, eta ez dakiduz garen indikazioa. Orduan, lehenengo, bi aukera bezala, momentuan bertan aktuatzea aldeun bezain ondo, kontan aktuatzea legin dezu bezala, aldezu bezala, eta pasa ondoren aktuatzea, komunikazioz bortitzetik ikasi edo hartu dezu bezik. Orduan, nik rekomendako dizuke guain, egoeraki, denogeko gara, eta guain, nahi dezu berriro zerbait egite. Eta hortako esango dizuke, arnaz hartu, hartu gabe, arnaz hartu, eta arnaz hartzeakin batea, jun daitezu, lehen abizi estena realean Ikerren gana, seguraski estena realean dena jungo zinake kaso itea berai, eta hori primeran dago, oain hori iteak orduan Oiane ikini bat egin diziokezu, zateko zurean are ontsenako, zukere izango zu zesana eta, eta ondo Ikerra atenditzen arte, zaudela, molpatzen, oain Oiane izango du zesana eta hori ere ulertu horrekin bat egin dut. Beraz, horrekin konektatzen zehala, orduan, bat eketu izan. Oin Ikerri, Ikerrekin egonaiz, berakin egiten, eta nator Oianen gana beste arrasatu da, eta beste zuzen behar du, Oian, ikusi dute zerbait eskakula gustatu. Konte gustatu, ze pasau dan? Igual, denbora behar duzu nik ikusi zaitzuet, jolazten Ikerretazu, eta momentu baten, isoke zuzen eskuan kotxea hartu duzu, eta jolaztu. Ulertzen dut, benetan ez inula kotxea hau, benetan ez duzula topau beste modurik gara lortzeko. Horrengo baten, benetan behar duzunean kotxea, saiatuko beste modu baten eskatuko duzu, hitzez, lagunta eskaten kotxea. Lehenengo, lehenengo galdera ingo dizik erantasun nola zaude. Ozeanean, nola zen den eta oain errepilatzen zen nola zaude. Horretasunako bat edu. Beraz, hau da lehenetako lehenengo aldaketa. Naiz eta hor ez dakit zenbateaino, Oianek, edozengo, urrengo, nezkuningo, lehenengo, da, ikustea, neregan zein impactu dauka, erabate egin detenean, eta beste erabate egin detenean. Ze, oain, hartzen magian sartzen, nik kanpotik ikusita, bizidea, bizi izidea zen, kanpotik ikusita,
nahi aiatzaitena da, momentu hortan, goxotasun bat, zure tonoan, zure ritmoan, itzeiteko moduan, adierazteak orduan, eta alertagoia hitzak baina haratago dikoa, hau, bale? Notizio horietan egon dana izan dan ez banizan, goxotasun hori, ritmo hori, galdetzea, interesatzea, oso desberdina izango zen, sartu bazan, zeatik endezu hori horian, igual goxoa galdetzen, baina ez diola galdeu. Zozer igual ez da guztuko izan, zentzun itzein nahi, empatizatzen, naiz eta gaira oindikan sartu gabe zeuden. Orduan, parte horrek nahi, eta bigarrenik, horren ondoren eska, saioan pasatzen, behaize pasa saio nola iteko, gehituko nuke behar bada, eskaera konkretu bat egin diozu, bai? Urrengoan bestera batea, inkluso zehaztu dezu, ezta? Baitakin, laguntza eskatzen, behar bat azaldu dizugu hori zehatik adu. Zehatik aziletako hori, zein daude hori gertatzearekin, bai? Behar bat seguru nahi dezu, elkarrekin kondu dugu elkarrekin konditzea, eta gauzak espresatzeko orduan ere, hori zuretzeko importantea, edo nahi deuna, guretzako importantien aspektu dut. Eta hori, nik uste eta horreko zeakin lotuta, ez da, lehen osan detena, gain posizio baten, jarri horrez, kasu honetan, bere botere guztiara, erekin batea, oian ere boterearekin ere, bat egiten ibiltzen juteko, edo aberasten juteko. Beraz, nire boterea bestearen akin batea erabili nahi izatea. Eta hortarako, berak nindura, lehen da bizi, konasatu horret, ikusi horrez ekasatze egiten nahi, eta hori adieraziko egoera banean, eta bestu nahi dut ulertzeko jokaera guztien atzean zerbait adierazin nahian gabiltzanako. Eta hortik aina irten bidea, soluzioa, egiteko daukaun bidea egin dezaten. Diferentzia hori jarriko nuke gain boteretik, zure boterea bestearen akin batean. Eta nerea, landerrekin dauen egoera horretan, ondentatu duzu moduan, oinarri izan duten, pausu horrei datu bat ez, ditugu bortitza hori baino zabalago daude, bada prozesu bat, halko metoduak berak prozesu praktiko moduko pausu batzu, baina hori baino urratxo horretatik haratago abartetan modela konditu. Zer da zuretako urratxo horretatik kanpo geratzen ari? Azpimarrauko nuke, esaten zuen bezala, pausoak oso sentzil bat, ulertzeko zerrexan, zentzu osoa dute, irakurtzen degunean, klaro, hoxe, bai. Baina prozesu hau ulertzeko erresa eta sentzila dan bezala sakontasun eta subtilezaz beteta dago, eta hori ez hainbeste hitz joku edo elementu hauek, nola esaten baino, eta hola empatizatzen bai, eta hola entzuten baino, orduan kaso ingoit, oianek. Hor da, gakoa, komunikazioz bortitzak ez duna bilatzen hitz egiteko modu bat, beste pertsona egiteko nik nahi deten hori. Eta hori ez da hitzetan edo elementutan azaltzen. Hori hitzen atzean dagoen intentzionalidade edo gure energia hortan irudikatzen da. Beraz, prozesua laguntzen digu gure hitzak edo, esan nahi dugun hortan ere, konektatzen eta horrela ematen, baino, hori baina importanteagoa da, komunikazioz bortitzen filosofia osoa hartzen bateu hitzetatik edo prozesu intentzionalidade horrek markauko da. Askoz gehiago, erabiltzen duten hitz edo prozesua pausoz pauso elementu guztiak erabial dituten edo ez, eta zuzen indeten edo ez baino. Gehiago izango da, eta piezak importanteena, jarriko nuke, gure intentzioa baldin bada aldatzea, nik perfecto erabiltzen bali bai dute ere, hoian egin adeako zaiona da, nire intentzioa hitzatik haratago esatezen.
eskerrik asko horrekin ez, behintzat intentzio horrek aldatzen saiatzeakin. Guk izaten txatxitik nontratitza egiten dugunean, askotan ez da bai ez, prozesu honetan barneratzen azten garenean, frustrazioak eta bai, lanketan azaleratzen bakun, konstienteki gure dugunean ariketa barneratu eta aldi behian ezintasun sortzen bakun, eta entrenetan jonditu gara poliki-poliki. Saiatu biherko gara. Vale, bueno, lehenengo atatxo honekin gure, biltzea komunikazio konflikta gaur hemen bildu garen hori. Eta oin pasako gara probak gehiago, liburua bera aurkeztera eta bukatzera pizkatez, nondik ekarri dugun zergatik eta nondik ekarri dugun zakiripurtin libura euskara. Hortarako gonbidatuko gona guratzera Diego liburu euskara itzultzeko lan nahi dagoena. Eta, bueno, hasiko naz, landerrei lehenengo galdera izan. Zergatik zakiripurtin ekarri dugun komunikazio gorditzeko liburu hau euskara. Zergatik ekarri dugu euskara, zergatik zakiripurtin ekarri dugu hizkuntza liburua ekartzen euskara behar bati erantzuten. Eta egitasmoa da. Kontua da, hauzatek egin dudala gure elkarte barruan eta gure lanan oinarri handi bat, handixena, harremanak dira. Harremanak aurrekin, harremanak nerabiekin, harremanak durartian, harremanak laizkion artian, harremanak udalekin, udalteako entesberdinekin. Eta ikusi gana hor basugula beharra formatzeko, harreman osasuntsu batzuk izateko. Batzutan errezak eta oso naturalak diren harremanak, beste batzutan esain errezak eta gatazkatxoa diren harreman horrezberdinak aztertzen dut eginan, eta topo ginoan eskuitik komunikazio konfliktazin. Eta beste dugun bezala, ziginan bidetxo bat egiten, eta liburu, erreferentezko liburu bat aukeratu ginoan, euskarara ekarri, eskakia moduan, gure lan indotan lagungarri izateko. Aurren parte hartzean hildua martxan jarri ginoanean, gutxin aurren izakun harremanaz hausnartzen eta bidetxo egiten hasi ginean, Eike Freideren berdean ezi liburu ekarri ginoan euskara, bihortu bai. Eta honetan, milian baten liburu erreferentezko liburu bat. Eta hor, hemen liburu irakurri ginen zen bapian, zenten. Eta gero, erakin bai, kontsulta egin eta gero, ez egin da, benetan, erreferentezko liburu bat. Eta aitzakia moduan, bidea egiten jarritu. Bazen, komunikazio konfliktu. Espera. Diego, zugoki dozu liburua euskara egizazan aurretik berdan ezin liburuan esperientzia zurekin batera berdan ezin graduaren euskara berdan ezin liburu mota da eta komunikazio gordita bizizkuntza bat beste mota bat, ez? Egizazan itzulpen honen atzian Diego ibili da hor buru belarri hilabete luzaz. Konfinamentuan harrako zuzkun da, baina hemen liburu askoartian. Zelakoa izen da liburu. Lehenengo pertsonan bizi izan dutena kontako zuetako inditik. Eta ez naz luzatuko kontu lingustikoetan eta postergaretxa dira. Atzo, landarrekin izketan, komentatu, zozer preparatzen dagoela, 3 minuturako ero, eta hori. Hobe lehiru ingot, txuletiaz, hobetu, ez? Zentxilipurriko landerrek, Marshall Rosenbergen itzultzeko proposamena egin zidan duela urte eta erdi. Orduan, beti gorako otzikara bat sartu zitzaidan bizkarrezurrean. Erronka handia iruditu zitzaidan, erronka handiegia behar da.
asko bertsioa ingelesezkoa hartu beharko nuela oinarri. Eta nik ingelesez oso ondo jakinez. Ingelesez lasterketa labur-laburrak eginen nintzen. Marshallen liburu mardula ordea maratoia zen. Bestalde, nengoen seguru lanean jarri beharreko dedikazioa bateragarria izango ote zen nire eguneroko lan martxarekin. Bertuko zenide eta lagunek gaiaz askorik jakin badik. Lana hartzera animatu ninduten. Esan zidaten baia ez hartzeko, bida batean egingo nuela ez izan. Niretzat akuilu bat izan zen olako gauzak entzutea. Aurrera egiteko akuilu bat. Piraten barkuaren ertzean, horizoi gixajoa, ezpatarekin marrazoetara urultzatzen dutenean bezala. Orain atzera hartutako erabakia. Itzulpen honi ekin eta egindako lana liburu bihurtuta ikusi arteko bide luzean, abantaila handi bat izan dut. Haizea alde izan dut beti. Pandemia bera, berez horren gauza izugarria izanik, aldeko haize izan dut. Arek ekarri baitizkit isiltasuna, sosegua, denbora, kontzentratzeko eta zaratatik aldentzeko egun luiz eta mantxoa. Berriz ere nekez. Eta gorantza etorri eta virus dontzuari eskerrak emateko puntuan nago kasi. Baina hobeto pentsatuta beste baterako utziko dugu. Etorriko dira eta pandemiari maskara barik barra iziko dugunak ere. Ez dudarik egiteko, hala edo hola, konponduko ginela beste lan batzuen artean Marshallenari bere lekua egiteko. Horrek ilusio handia egin ziren. Ingelesezko bertsioaren aldamenean Natalia Jimenezek gaztelaniara bikain itzulitako bertsioa edukitzea ere eta batez ere alde izan dut txatxiriko jendea. Itzelezko laguntza eman dirara. Gutxi batzuk bakarrik dakigu zenbat denbora eta zenbat pazientzia jarri duen Landerrek liburuaren koordinazioan, orrazketan, zuzenketan, edizioan. Nik idatzitako lerroetan lupa jarrita azutsi izan. Amaia Etxabe, Iñaki Telleria, Nerea Gabilondo, eta segur nago norbait araztu duela barnaman. Ezin aipatu barik utzi, Nerea Mendizabalek egin zizkitan iradokizunak, zuzenketak eta ekarpenak. Ezin hobeto ezagutzeak ematen duen segurantzatik abiatu. Eskoziatik ere izan dut, ufadatxo bat bultzaka. Nire Arreba Leire eta Ian McBride koinatua ingeles hizkuntzaren hainbat korapilo askatzen lagundu didate. Hiztegiak erantzunik gabe geratzen laguntzeko. Bizitzako gauza importanteenak taldean egiten direla esan zuen jakintzuren batek. Ez dakit noraino den importantea liburu hau mundura euskaratuta ekartzea. Baina badakit, ekartzeko prozesua guztiz ederra izan dela eta edertasun talde lana funtsezkoa izan. Zerrik. Zerrik asko zuri. Zertan guretako gain, lan erramata horren noko baina erreza izan dara zurekin batera lan hori itxia. Eta bueno, mintza dugu gula, liburua, jakituzko, zera ekartziat, ekarpena bintzat ingozarak edo, komunitatea edo. Bueno, Nerea, azken galdera bat, lehen Landerrek aipatu da, txatxili torro, hainbat liburu irakurri nonitzula baideia edo amets hau, gure artean gaukenian, azio liburu, zurekin behar harremanetan egiten eta, zut onbiatu, hauxe, izan zeitzera. Ze bere izan dauko liburu honek? Marshall Rosenbergaren bibliografia zabala horretatik. Bueno, nik ja ezagutu duen garaitikan eta pasaria. Damazkin bakoitzean, liburu ontaz iziten bakoitzean, zatea, hau da niretzako biblia. Orduan, bueno, biblia esaten unean, zan niretzako ere inpaktu bat dukizurako, eta nolabait komunikazioz bortitzaren inguruko filosofia ondo
jasotzen duena, momentuz nahi hau ikutu zaitelako, nik igeraz ez da zer. Liburu asko daude, Marxalenak ere, daudela. Baina gazteleratzen juntotasunean eta adibideetan kontestu desberdinetara, referentzia eginaz, eta bikoteko kontuak, daude zuzendarenak, eskolen inguruazetan, liburua jasotzen ditu eta oso modu konkretu eta nire esan dugu sutileza hori ere nolabait, egarazten daitean. Orduan, zentzu horretan egitzen zaitala liburu bat altxor bat dela. Orduan, beste hizkuntzak dominatzen dituztenak ere esaten diate, beste liburutan, Marxalen beste liburutan, errepikatzen dienak dira, baina honek jasotzen dira. Nik momentuz gaztelenekin aldatuta esango nuke, nire esperientzia pertsonalean, baina ez dakit besteak zentia, baina hau badakit niretzako altxorra dela eta irakurtzen duen jendeak ere errepikatzen duen dela, liburu irakurri ezen hasteko goguakin lahatzen zuen liburu bat, berze hartu behar depa hemendik eskatea hau, porque mami asko dauka eta bakoitzean zerbait desberdina, epoka desberdinetan erakurtzen duzunean, beti ere ez beste zerbait eramaten duzu. Orduan niretzako gaur, benetan ez dago zen, egun berezia, pertsona desberdinekin eta telefonoz eta zer erabuz eta gaur egun berezia da! Euskeraz! Eta, niretzako altxorra momentuetan, bi zentzutan, bat komunikazio bortitzeko liburik preziatuena daukagulako, 40 hizkuntza baina gehiotan itzuli da liburu bat daia, eta ja esan dezakegu da gutxi katalanez, ateratzen eta guain euskaraz ere badakaula. Beraz, bat eukitzea. Nik uste gaur egun ja komunikazioz bortitzan azken urteetan Euskal Herrian zehar desberdinak ezagutzen ditala eta niretzako gara da. Liburu esker, jasatea, eta guain euskaraz. Orduan, desberdintasuna, zerbaka berezi irakurtzeko, lehenengo irakurriuna, biratzen dut eta hau, lehenengo edizio izan zena, ezan gaztelerarako itzulpen oso azertagoa ere. Baina hala ere, benetan berezi izan zen. Hau, guain, euskaraz eukitzarekin, beti ni neu, horre izaten nion, euskaraz irakurtzeko batzutan neuk ere esfortzu berezia egin zetela, segun nola idatzita da ere, baina atentzioa hor jarri beharretelako, irakurtzen nahi nahi zen hortan. Eta, niretzako lugu bat izan da, hasiera-hasieratik digo que diartu fiskal, zati horiek irakurtzeak, ikustean, errez irakurtzea gaina. Euskaraz errez irakurtzea. Irakurtzen. Orduan, eskerrik asko izan zen bideo honetan, naino iristen laguntzia batik, eta espero dugu liburu bat, ibilbide bat, diko seguramente aurretik, Zazilitarrok beste ibilbide bat, batzutan liburutik hartu hau, eta batzutan urrein hau, baina, lehena liburuak guretzako lan tresna izateaz gain, balorioan jarri gure gauden bai, mota honetako referentziak, gure euskal komunikatiai orokorrian egiten duzan ekarpenaz. Eta hortan be, gure kasuan gu hizkuntza formalean zendulan, ezipaiak gara, hortaz gain, lagunda, diakopidiak, beste esparru eta eremu batzutan be aditzen garen pertsonak, eta euskeraz irakurtzeko aukeria daukon edonori ekarpena egingo duzala, eta gurako geuke egiten dauen ekarpen hori, euskal jendartera bai itzulia izatea, liburu honek azpian daukon lehen aipatu dugunez, hori edo Euskal Herrian bai, ukigeiken eremu eta espazio desberdinetan, ukigeiken erronka desberdinen aurrian, aurrera ikitzen laguntzea, eta modu batutako komunikazio batutako harremanak ere ikitzen hortik balioan jartzea gurako dute liburua euskara ekartzean.
garrantzia. Eta onaino gure aldetik, ez dakit bateren batek galderarik badeuko, bai edo txatxilitarroi, ontsa bezalduko kartetxo bat, eta galdera bitxira bota gauza. Esateten inguruan adibideak esatetenean gaude egoera desberdinetan izan dituzun elkarrizketak idatzita. Eta elkarrizketa horiek irakurtzen direnean adibide guztietan esango nuke oso erraza dela identifikatzea egoera horretan eta benetan, wow, ez dela irakurri eta mira, bai, zentzua da ez adibide horietan lantzen dira elkarrizketak, benetan bereziak dira eta edo noi ikutzen dizkuten egoera. Bueno, naino orduan, eskerrik asko etorrizarien nanoi, horri jo urtentotxo bat estremineko emankizuna hitzeko, irudizez, baina hotxe zutu dut hotxe badabiela. Martxan da, dugu eta saioa karriko dugu sarian bega beste donok ikustia gureko badau. Eta, azkenengo gonbidapen batekin amaitzia, Txatxilipurdin lanildo hau abiatu gendunetik, bai barnera begirako eta kanpora begirako itzordu edo ekimen txikinak egiten gabi. Eta gaurko hau izan bat, baina apirilean 15-an, Arberoa ikastolako kideak gonbidatuko ditugu kulturatera, eskolan komunikazio bortitzak inguruko lanketa bat inadaukie, dokumental baten paso zabien indala denpora bat, beste dokumental baten pasotzen dabi, eta hortaz, dokumental horren emankizuna